Hasier emango diogu, prensa horrekoari haien protagonistekin, deitugu zuzendaria Felipe Casares, aktualidad tambien Alcázar, tambien Martínez, eta Juan Manuel Bernal, eta produzitzailea ekoizleare badugu Fernando Gou. Eta irrikitan daude zuen galdera erantzuteko, beraz, lehen galdera hortxe, hirugarren lerroan, Egunon, John Hopol, naiz. Bueno, inbaditu egin dutela berena ez den herrialde bat, ez dute zautzen bertako, ez dute zautzen bertakoen egoera, helburuak ere ezin dituzte bete, eta azkenean parregarri geratu ondoren alde egin behar dute. Badago, edo badirudi daudela paralelismoak arestiagokoa den beste okupazio batekin, alegia. Ipar-Amerikak inbaditoko beste herrialde batekiko paralelismoak ez dakit zer esaterik dauzuen. Bai, jakina. Bai, jakina baietz edo jakina ez ez? Jakina baietz. Argitu behar da ez dela lehen aldia Mexiko inbaditzen zela, hirugarren aldia zen, lehenbizikoa 1847an izan zen, bigarrena 1914an eta azkenik 1817an espedizio punitibo honekin, baina fenomenoa berbera da, gertatu da Granadan, Amerika Latinoko beste zenbait lekutan eta jakina munduko beste zenbait partetan ere. Kasu honetan, episodio nahiko delirantea da, zeren eta inbasioa basatia eta zentzugabea izateaz gain, aldi berean Ipar-Amerikako zalditeriaren, zalditeria handiaren amaieraren hasiera da. Bilaren jazarpenaren ondoren, lehen mundu gerra gertatu zen, bilaia ezan existitzen Ipar-Amerikako zalditerian konturatu ziren zeukala zentzurik. Alako edapen militarra, Ipar-Amerikako armadaren gloria egin zuena, azken 70-80 urteetan, beraz bai, porrot bikoitza izan zen, ez ekartzea bilaren burua, eta hor bukatzea zalditeriaren historia. Arratsaldeon, Casares jauna, galdetu nizun, batago esaldi bat, erresena hiltzea da, eta zaila da bizitzea ohorez, aplikaliteke ere kultur borrokari, ez dakite, estatu bat horren aurkako zineman ere gertatzen da, orduan aplikaliteke ere kultur borrokari, hortan ari gara, bai alaxe da. Esaldia, bilista batek esaten du konturatuko zineten, filmean bilaren figura oso tangentziala dala, oso urruna. Hemen interesatzen zaiguna da bilismoa hitz egitea. Eta zer garrantzi izan zuen leialtasunari dagokionez, kausa iraultzaile bat ez da derrigorrez personaia zentrala, baizik eta haren kausak irudikatzen duena, dela zapatismoa, dela gandismoa, dela magnerismoa. Tira, kausa iraultzaileak izen asko eta forma asko, molde asko dituzte. Aukera honetan, Chicograndek esaten du hitzez-hitz, hiltzea oso erraza da, zaila da behar dan bezala bizitzea. Izan ere, behar dan bezala bizitzea, edo leialtasunezko prinsipio bat betetzea baita. Eta termino hori, leialtasuna, da
filmaren ernamuina eta bizkarrezurra. Guk eta nik behintzat ikusten dut eta aitzen dut oso gutxitan termino hori gaur egun, ez bakarrik Mexikon, leku askotan, eta nire buruari galdetzen diot nor den leial zeri eta zertara. Eta nori, markatu, beraz, hori ere zuzendarientzat eta aktorentzat esan behar da, gara itxarra direla westernentzat. Bigarrenez, zuk filma egin zenuenean pentsatzen zenuen, oraindik bila bazeukala zer kontatzeko. Hemen, Espainian, esaten den bezala, bolo bat, gerra zibilaren inguruan gehiago esan behar da, edo besterik gabe aitzakia moduan erabili duzu filma kritika bat egiteko gaur egungo zerbaiten inguruan. Eta aktorei, bueno, zu ipar-amerikarra da, jakin nuke ze metodo erabili duzun. Ez, bila ezin izan daiteke aitzakia sekula, ez da zapata ere, buru irultzaile bat ezin da daiteke alakorik izan, figura tangentziala da esan dudan bezala. Hemen garrantzitsuena da, nortzuek sinesten duten bilismoan eta zergatik sinesten duten bilismoan. Eta bilismoan sinesten dute, ba, eskubide guztiak erauzten dizkizutenean, belaunaldiz belaunaldi, justizia soziala existitzen ez denean, orduan ez dago inungo aitzakiarik, gaur egun, Mexikon 110 milioi biztanletik 40 milioi ez dute egunean bi otordu egiten. Beraz, bilak oraindik arrazoi du, zapatak oraindik ere arrazoi du. Ez naiz inungo aitzakiarik erabiltzen ari, bakarrik maiganean jartzen ari naiz berriro leialtasun terminoa, prinsipio iraultzaileekiko leialtasuna, eta aktorena ezin dut nik erantzun. Kaso, egunon, Daniel naiz, Butch Fentonen lana egiten dut. Ipar-amerikar baten irudikapenaren kontuaz, ba, nire ama ingelesa zen, ni ingelesez mintzatzen nintzen, ez dut ingelesek bezala hitz egiten. Estatu batuetan eta Inglaterran ikasi nuen antzezpena, eta entrenatzaren artean dira ingelesez izan da, nire karreren hasieran film asko egin ditun ingelesez, eta orduan, parte hori, personaiaren ideologia, idiosinkrasia hori, ez dut uste nire gandik oso urrun zegoenik, aitzitik personaia batzuk irakurtzen dituzunean, esaten dizute hau zuretzat da. Nik irakurri nuenean Chicogranderen gidoia eta bereziki Butch Fentonen personaia esan nuen. Hori nire papera da, nik egin behar dut. Eta tekniketan sartuta bai bazeuden gauza batzu ongi egin behar zirenak, eta oso zehatz, esate baterako azentua, eta guk egin genuen Texaseko azentua izan zedin, eta batez ere pertsonaia erabat bere senetik irteten denean nabaritzen da maila sozial apaletik datorrela, ekitazioan, bueno, ba, zenbat hilabete manitun, zaldi ziltzen, eta gauza asko izan ziren ikasi beharrekoak, baina empatia ondila ere zegoen personaiarekin, ez ni horrelako naizelako, eh? Uste dut lan hau guztia ahalegin handi baten ondorioa dela, konzentrazio erabatekoa izan dugu film hau egiteko, eta gure maisua Mexikoko zuzendari handienetako bat, oso persona zorrotza da, eta eskatzen digu geure burua entregatzea unuko egun, eta beraz lana izan zen konzentrazioa behar genituen gauza guztietan, personaien inguruan. Eta filmatzen hasi aurretik ere, gure burua prestatzen ibili ginean, coaching bat izan nuen azentua zaintzeko,
eta horratzean lan handia zegoen, eta nik uste pantailan ongi ikusten da. Ez ezagun biztaz galdu historia hau bera gertatzen ari dela gaur egun Arizonan. Norbait informatu gabe balego. Mexikarrak jazarriak dira Arizonan. Eta eta harrapatuak izaten dira, eta ehizatuak. Egunon, nien galdetu nien zuzendariari, ea bigarren mendurrena dela eta ea film hau ospatzen ari den edo tamala ote den. Ez, filmak ez du onartzen egia historikorik. Ez da garaien egiarik ere. Mexikoko iraultza egitate bat da, gertakari bat da, bi galtzaile handiek lortutakoa, Emiliano Zapata eta Francisco Villa. Garaileak Mexikoko iraultzailean ez dira ez iraultza hasi zutenak, ez da iraultzaren ideologiaren oinarria, beraz iruditzen zait posiblea, logiko eta nargarria, ba, bigarren mendeurrena eta lehen mendeurrenean, ba, film bat izatea halako ikuspegi kritiko bat duena eta bestelakoa. Hemen, izketan ari gara, kausa iraultzaile batekoa izateak izaten dituen ondorioak, batzuetan, ba, eroi anonimo bilakatu behar duzu, eta horiek dira benetako eroiak. Ezeren trukean, ezaren trukean, eta huesten aipatu duzu, ja, ez dala enbestera biltzen, eta horrela, bueno, ni ez nator bat. Ez dut uste inongo generori gainbeheran dagoenik. Huestenen proposamen oinarrizkoetako bat generoa den aldetik, da ekintzak definitzen duela gizakia. Beraz, Chicograndearen historia kontatzeko western generoa bezalakorik ez dago, izan ere leialtasunaren ekintza da definitzen duena pertsonaia zentral hori, Makane Alkasak interpretatua. Animo, galdera gehiago, mesedez? Kaso, egunon? Bueno, galdera baino gehiago, iruzkin bada nik ez dut ongi ezagutzen Mexikoko historia, eta film hau iritsi zait modu universalago batean, niretzat bakero pelikula bat, edo film erlegioso bat, pertsonaia hauek martiriak ere izan litezke. Eta defendatzen duten jainkoa, ba, haren alde hiltzeko prest daude, gero daude fanatikoak, gaiztuak izango liratekenak. Eta haien fedea behar bada ez da horren purua, eta ongi hiltzen, hiltzea lortzen dute, ongi sinesten dutelako. Behar bada, ez nator bat zurekin, ez filmean ez dago, ez erlijiosorik. Ez da fede ekintzarik ere, daude prinzipio iraultzaileak, alegia, bizitza osoan peoia zarenean, hiru belaunalditatik bizitzen ari zarena, beti jipoituta, eta janaririk gabe, eta norbait datorrela, eta esaten dizula, utzi hori guztia eta zatoz nerekin, eta goazen besteak askatzera, hori ez da religioso, hori justizia da, justiziakintza, nik horrela ikusten dut. Bestalde, ez nator bat ere, ez nago ados, martiriologio bat izatearekin, erabakitzailea izango litzatekeena. Badago bai, borondate bat, emandako hitza betetzeko. Eta gaur egun, eta inguratzen gaituen munduan, beste latitude batzutan behintzat,
desiente galdu den ohitura da hitza betetzea. Borondate honeko film bat da? Bai. Eta bestalde, badaude irizpide aldaketak iparamerikar pertsonaien artean, guztiz kontrakoak dira eta desberdinak, bata ekialdetik dator, armadaz ezertxo ere ez dakiena, Mexiko gorroto duena, irizpide, UASP irizpide zorrotzenean inspiratutakoa, alegia, horretasuna, iparamerikarren presentzia, eta irutzen zaio gertatzen ari den guztia, isildu egin behar duela, bere garaian egin zuen zinegatik, uniformea ohoretzeagatik, baina ez du tutik ere ulertzen gertatzen ari den horretaz. Gogoratu behar da, ia beti Latinoamerikar herrietan gertatu zaigu, estatu batuarrek ez dutela ulertzen, zergatik hain eskuzabalak izanik gurekin, beti harren gaizki ordaintzen diegula. Eta hori da, nik film honen bitartez ulertarazi nahi dudana. Bilaren buruaren historia hori, egia da, bai, bilak ez zuela zertan Columbus eraso, Woodrow Wilson presidenteak ez zeukan zertan bidali 7.000 gizon Mexiko inbaditzera. Hemen, guztiz okerra da, eta une historiko oso esan guratsuan, munduko lehen iraultza sozialaren aurrean gaude. Eta horretaz ziren sekula konturatu iparamerikarrak. Ez dakit horrek erantzuten dien zure galderai? Nire filma nortasun handikoa eruditu zaiz, zure aldetik, sortu duzu, sekuentzia horiek, estena horiek, baina filmeko personaia zentralaren inguruan, galdetzen diot, eraginik ba aldago, Clint Eastwooden zinemarenak, ze personaia hau eroia handi bada, baina azkenean galtzaile bada, besterik ez, ez da Iparamerikako Hollywoodeko eroia, ez da indioa zenean ere, bat beste gisa bateko eroia da. Zen, eta nire iritu zait, Clint Eastwoodekin zinemarekiko alako kiletasun bat zeukala. Bueno, ojala, izango banu, nire Clint Eastwoodekiko alako ahaidetasun sortzailea, ez tamalez ez. Ez denen gertatzen da, nola edo ala, amaiera, indala pixka bat barregarria, espedizio punitiboa bezain barregarria, alegia da topatzea aginte iparamerikarra guztiz larrutua iru prostituta mexikar nanoek egin dute, bizarra egin diote, denetatik egin diote, eta bestea hilda dago bere zaldian, eta ezin dute ezinduaren kontra ezer egin. Eta behak ere, ba, irriparre uzten, parregarri uzten du espedizioa. Nik gidoiaren eraikuntzaren inguruan, betzi, pentsatzen nuen, filmen ez dagoen amaiera batez, alegia. Iparamerikako medikuak, suposatzen ari naiz, ba, itzuli zen estatu batuetara familiaren gana eta kontatu zien beak salbatu zuela Pantxo Villa. Eta mundu guztiak esan zion burutik zaude. Ez beak esan zuen. Ez, ni jo nintzen kobazulo batera eta bizitza salbatu nion. Belaunan zeukan zauria, tira. Eta historia hortan geratu zen. Gotz Fenton juntzan lehen mundu gerrara presinekin. Eta ez zuen sekula aipatu mexikar prostitutana noen gertakaria. Geratu zen gauza bakarra, gure ahozko literaturan, gure Mexikoko leiende kontatzen dute Chicograndek bizitza eman zuela Pantxo Villa salbatzearen. Hori bezain erraza. Orduan, eroia kantza, ba, ote duen, bueno, ez dakit ez nahi zorretan sartzen,
Badago guzti honetan halako ironia bat ere. Egunon. Galdetu nahi nuk topatu dituzun edo filmaketa egin den parajeak, film asko filmatzen dira horretan, bai bai, hori Wensteinen historiaren epizentroa da, Durango. Nik uste dut bertan filmatu direla Wenstein ezagunenetako hoak, John Wayneenak, esate baterako, eta beste zenbait Wensteinen ere, Sanpekipakenak, esate baterako, eta beste zenbait hoien artean, baita frantsesak eta europarrak ere. Durango oso egokia da, paisaje aldetik, ba, Westernaren tajutzerako. Eta kasuenetan, ari gara, iaia Transilvaniako Western batez, zeren eta guk ez genuen iguzkia bilatzen, argazkilaria hemen nun bai dago eserita, eta ez du nahi izan gurekin eseri. Eta berak, lan bikaina egin zuen Western honek, ba, alako presentzia ia minerala izan zezan, eta hori dagokio filmaren asmoari. Ba, bai, komentatu nahi nuke ere, konparazio bat egingo dut, Fenton komandantearen personaia gogora ekarri dit apur bat, Hans Landa, Malditos Bastardos filmeko bere paperean, bere hain setatia delako, eta bat. Eta gero zuri, Martinez, bueno, izpilean behiratzen zenuen eta amaian ikusten zenuen, itxure ikusten zenuen, ez du sekula ikusi nire buru horren lerden. Batzuetan esaten zidaten, Mexikoan filma aterazenean, nik ez duen ikusi Inglourious Basterds Chicogrande zeinatu eta gero arte. Orduan uste dut antzezpen bikaina dela, antzezlearena, baina uste dut badaudela nabardura batzuk oso bestelakoak direnak, nik uste, nik uste Butch Fentonek hildo oso zuzena mantentzen du filmean, eta Inglourious Basterdsen beste antzezleak jolas desberdinak egiten zitun, batzuetan impasible zeon, mugitu gabe, eta beste batzutan sedut zitu nahian txantxak egiten, eta Butch Fenton komandanteak ez duko sekula horrelakorik egingo. Baina bai bi gaizto oso emblematiko dira, film oso desberdinetan. Eta karakterizazioarena oso interesgarria izan da, jendeak nola reakzionatzen duen. Adibidez, Durangon, Mexikon, Fenton bizarra gaizki moztuta agertzen zen, bakoitzean jendea parra egiten zuen, mendekoa zen, eta beste batzutan hasieran egiten zuten parre, eta gero ez. Interesgarria da beti ikusleen reakzioa. Nik galdatu nuen bi gidari apatxeen inguruan. Bi gidari apatxeek, zergatik aukeratu zenituen apatxeak? Ze zentzu dute horiek, ze zentzu simbolikoren bat dauka edo ez? Badakigu Amerikar zalditeriak bazituela apatxeak azarnan jarraitzeko. Baina jakin nuen, ea testu inguru espezifiko, ea esan nahi simbolikorik zeukan, West Pointeko literatura militarrean historikoki aztertzen duenean espedizio punitibo osoa, Pershingek eta haren estatu handiak hasieratik iritsi ziren ondori batera, alegia Txibobako zerra ez dela Durangokoa, filmatuta dagoen lekua, Txibobakoa,
nola edo ala ezin zarela bertan sartu. Eta beharko direla eztabaidarik gabe alako gidak, eskautak, apatxeak. Ez bakarrik nola baiteko harremana dutelako mexikarrekin, baizik eta jarraitu ahal izateko aztarnak. Izan ere, militar amerikarrek unitate txikitan daude sartuta eta ez dute sekula aurkituko hori, oso ondo dakitelako bila une horretan gerrila moduan ari dela eta pixkana jarretu behar dutela aztarnen bitartez, eta horregatik dator apatxeen presentzia, eta guztiz benetakoa da, eta halakoa izan zen Pershingek eta haren estatu handiak hala diseinatu zutelako. Galdera gehiago? Kasua berriz, filma Mexikon estrenatu da, eta jakin nuke zein izan diren erreakzioak, eskerrik asko. Filma Mexikon estrenatu da, eta emaitza ertaina izan da, hiriburuan, eta oso sarrera onak probintzietan. Iruzkinak, ba oso gogo betetzeko modukoak dira, baina filmaren banaketa hitz egin behar baduzu, hor beste gai batean sartzen gara, alegia ez zinema mexikarraren banaketa geure zinemaretoetan, eta hori horrek apur bat denbora beharko genuke hori esplikatzeko, zein lotsagarria den sartuta gauden egoera. 1986 pantailenak zinema estatu batuarrarenak dira. Beraz, hor ikus dezakezue oso zaila dela irten bide bat aurkitzea, irten bide, irteera handi bat lortzea, eta aldi berean oso zaila da karteleran jarraitzea, zeren eta datak eta estatu batuar filmen banaketak urteko 52 asteak hartuta dituelako. Baina bi arazo desberdin dira, berriro diot. Bai, zeren ikuslei asko gustatu zaie, gu pantailan gaudena gara eta iruzkin guztiak iristen zaizkigu, Twitterrez, Facebookez, film bikaina berebiziko eritu zaie, baina ikasleak ezin du ikusi, zer ba, banatzaileek kendu egiten dutelako eta du galdu egiten da. Erakusleek beste konpromiso batzuk dituzte oso aldez aurretik finkatuak. Barkatu, arratsaldeon. Zu, oraindik zinema zuzendaria zinenean, ze impresio eragin zizuten beste bi film, La Cucaracha eta Vámonos con Pancho Villa? Bigarren filma, Vámonos con Pancho Villa, eta El Compadre Mendozarekin batera, dira mexikari zinemaren historiaren bi film garrantzitsuenak, eta haien gainean zimentatzen da zinema mexikarraren historia osoa. Fernando de Fuentes izan zen zuzendaria, bide batez, ez zuen bat ere saldu, 30ko hamarkadan egindako filmak dira. Eta kukaratxari dagokionez, ba, hain zuzen ere beste muturra da. Eta hori da Mexikoko iraultzaren zinema, folklorearen bidez, topikoen bidez, egia historikoaren bidez ikusia, eta testu liburu doainikoen egiaren araberakoa, eta nire gorrotagarria iruditzen zait. Galdera gehiagorik? Zorionak denei? Eta galdera bat dut Felipe Gasalzen zat edo antzezletako batentzat. La Cucaracha bezalako filmek eragina izan dute mexikarro gure historia ikusteko modua.
Eta ze paper uste duzu jokatu duela zinemak harreman horretan, gure harremanean geure iraganarekin? Izan da eragina, baina nolakoa? Nik uste deformatu egin duela Mexikoko historia, forma gabetu egin duela, itxura gabetu egin duela, ikusleak horretaz zeukan informazioa. Mexikar zinemaren benetako ikuspegia, hartzen baditugu film emblematikoak nolabait, ala nola, Mexiko insurgente, hortan desmitifikatu eginda erabat, gainerako Mexikar zinema errentagarria dena ekoizleentzat, eraikita dagoelako plater bat bezala, ba kantuak daude, pertsonaiak, esaldi handinaiak, arrebato patriotekeria asko, eta saltza merke horrekin guztiarekin, itxuraz horrek berotzen du herriaren klasea, baina hori ez da egia inundik ere. Nik uste dut film hoiek, denak ez, baina haietako gehienak, oso kaltegarriak izan direla zinemar filmaren historian. Hau da, iraultzaren inguruko film gehienetan, ez dago ia inoiz ikuspegi kritiko bat zuzendariarena edo egilearena, eta horren ezean edo asentzia hori betetzen dute halako, bueno, gauzatxoak dituzte, osagarriak, ba ikuslearen errentagarritasuna eta gustua osatzeko, eta hori bihurtu zen film asko Mexikoko iruntzaileen zinema irudikatzen zutena, bordezkatzen zutena, baina ez ziren. Eta tituluak asko dira, Miguelek asko esan litzake, seguru asko. Uste, Mexiko urgente eta La Soldadera, baina anekdota barregarriak, ba, bilak zer egin zuen edo. Zapatarekin ez dira inbeste sartu, Eliak Azan izan ezik, mesede bat egin baizigun, bere emazteak irakatsi ziola irakurtzen ez igauan, baina horretaz aparte ez errez. Kaixo, galdetu nahi nun, hizkuntzaren tratamenduaz oso interesgarria iruditu zait, zeren eta hor ikusten da nola adierazten den Mexikar herriak. Gai dira hitz batez hitzaldi bat egiteko eta alderantzizkoa, alegia parrafo eta parrafoak esan eta oso gutxi esateko. Eta galdetu nahi nizun ere, ja, lizentzia poetikoa izan zen komunikatzea. Ipar-amerikarrak inglesez eta mexikarrak, eta posible alzen elkarrizketa hori bakoitza bere hizkuntzan, bai. Bueno, meritua Ricardo Garibaik dauka, gidoiaren egilea, eta eleberri eta ipuin laburrasko egin ditu, idatzi ditu. Ricardok oso ongi menderatzen zuen izkuntzaren giroak eta esaldiak, eta oso egile gutxik dakite hori, eta hori argi ikusten da haren lan literarioan. Eta gidoilari lan egin duen gutxitan, pelikula gutxi asko estimagarrietan, haren lana elkarrizketetan oso nabarmena da. Eta nik hemen, ipuin laburretik, elkarrizketa asko gorden ditun, Ricardoren elkarrizketa asko. Arena da esaldi hoien meritua, esate baterako iparraldean, Mexikoko iparraldean, jendeak primeran ulertzen ditu, oraindik erabiltzen direlako, han oraindik erabiltzen da. Eta bigarrenari dagokionez, nire ekoizlei esan nienean, ez genituela bi bersio egingo, gringoena, inglesez, eta
eta espainol kaskartan hitz egiten zuen gringoena esan zidaten zergatik, eta esan nun hori konbentzio bat zela eta gure gain hartu behar genuela. Batzuek inglesez mintzatzen dira, beste batzuk espainolez. Eta ez daude lekuz kanpo. 1915ean Mexikoko mugan etxaldetan eta ganadu zale anpar amerikar asko zeuden Mexikon zeudenak, eta haiek aurre egin zioten ere estatu bat horren inbasioari, eta haiekin lanean ari zen jendea, kapatazak, peoiak eta gainerakoak, ingelesa dortzen zuten urte asko zela mazatelako, denbora luzea bertan kokatuta. Beraz, hartzen dudan askatasun hori, ba, horrek badu oinarririk neurri batean. Eta beste detik, ni ez nau kexarazten, ba, ingelesez hitz egitea eta nik erantzutea espainieraz, ni. Nik uste globalizazioaren garaietan dena hori guztia egin behar bela, ez? Ja, azken galdera mesedez. Errikidearen estelari jarraituta, ez dakiz zergatik dagoen arazo hori zineman, nazio artean gogor jozen ari zarete, baina gogoan dut, garai batean, ia iraultzaileak zirenak, bazegoela, Emilio Fernandez izeneko egilea, aktore ere jarruten zuena, eta gure izarrandietako bat izan zen, eta egile ura, errealizatzaile ura da zuentzat arengan oinarritu zarete, edo behar bada ez zatete ados Emilio Fernandezen lanarekin. Ez, nerezat film batzuetan iruditzen zait antzezle oso-osoa eta bikaina. Baina haren film ezagunenak aitzitik ez naute hainbeste liluratzen. Hori bai, onartzen dut, badagoela alako karga emotibo bat, eta gaur egun premia ederra dagoela. Eta haren filmetan zegoen karga hori, eta gaur egun premia ederra dago, baina ez dago. Eta argi dago, Indio Fernandezen inmediatismoak sortzen zuela zineman oso beharrezkoa zen zerbait, alegia inpaktu hori harrapatu egiten duena ikuslea eta emozio bat transmititzen diona. Baina horretaz aparte, bizpairu film ditu oso onak, bata bikaina, Salón Mexiko, ezagut ezagutuko duzun, baina egile mexikar guztia bezala, ba, batzuk onak dira, beste batzuk txarra, beste batzuk errenta ordaintzeko, eta bla, betikoa. Zaila da labur biltzea, edo alako epai orekatu bat ematea lan zinematografikoa, zeren eta aktoreak zirkustantzia askoren mendean daude. Aldez aurretik ezin ikusitezkena gerora bai, eta orduan gauzak ez dira irteten irten beharko lugeten bezala. Kontu egin, unenetan Mexikon gazteak ari direla konturatzen Fernandezen lanaz, eta aurkitzen ari dira magoei eta gauz horiek baino gauza gehiago zeudela, eta badagoela lan urbano bat Fernandezena oso estimagarria, Salón Mexiko, Biktimas del Pekado, eta hoiek dira benetako maixulanak, nire gustorako, gainditu egiten dut ba, magei eta alako zer urdin urdinen zinema ere. Oso zinema gile interesgarria, etapa, hiri etapan. Gaina, gaur egun indi urbanoren zinema erabat azuta dago, landetako zinema oso gutxi egiten da. Landetako zinema egun ezagutzen duguna ikerketa zinema da eta dokumental moldean eginda dago. Baina fikzioa lorrean ia ez da geratzen alakori gaur egun. Mexikon gutxienez. Oso, eskerrik asko guztiei.